Azoka orokorrean oso ondo joan dela uste dut. Bai, jende pilo bat etorri da, 5 egunetan zehar jendea ondo distribuitu da, uste dut erosoa izan dela bai diskoak, liburuak eta hemen dago material guztia ikusi ahal izatea, aukeratzea, galdetzea eta noski erostea ere bai. Eta erosketa aldetik uste dut ondo saldu dela. Uste dut gainera garai hauetan produktu fisikoa, jendeak nahi du fisikoki zerbait eraman eta hemen gertatzen da hori. Uste dut gainera munduan ez dakit horrelako horik baute dagoen, baina bitxia da jendea hemen multzoak batzea diskoak ikusten, hori munduan ez da inon ikusten, liburu batzuengatik hor jendea mordoa eta hori oso pozgarri da, horrek esan nahi du guk gogoa dakagula irauteko eta elkarrekin egoteko, ez? Aurreko artekoan oso antzekoa izan da. Egunak ia izan dira matematikoak, lehengo biak flojoagoak, 6an goraka eta atzo da gaur ondo, ez 6an bezan beste baina ondo, eta ez dakit, bigarri duguna salmentetan da, ia aurrekoan antzekoa, orduan pixkat zegoen beldur horrekin eta dauden gizarte baldintzetan eta ustea, guretzat positiboa, eta gero hainbat liburu oso ondo jundia eta gero nahiko banatuta agortu ditugu hainbat liburu eta ez dakit pozik, balorazio polita. Orduen Durango plaza oso garrantzitsu da zuentzako, ezta? Bai, nik uste dut euskal argitaletxe guztientzat eta esango nuke euskal kulturarentzat ere, ez? Danok gaude asko lan egiten dugu honi begira, probetzatzen dira ekimenak egiteko eta ez dakit, elkartzeko parada, bai idazleekin, bai gure artean, bai editorekin eta batez ere irakurleekin. Azokara urtero etortzen zara? Bai, azkenek urtean mintzat bai. Da, zeo zer erosi dozu gaur? Oraindik ez, eta sartu berri naiz. Da, zelan ikusten dozu? Bueno, azkeneko una izateko nahiko jendetxu. Ondo. Da, asmoedeko zu, zeo zer erosteko? Bai, beti ongein bat umentzako eta bai libururen bat edo diskaren bat bai. Nondi zatoz? Ni Tolosatikan. Elorretik etorri gara, azoka ikustera. Eso importantia da beraientzat eta ja bigarren urtea da. Beraiekin etortzen gara ja bigarren urtea, bai. Eta, zeo zer erosi dozu gaur? Printzipioz ez, baina ekarri dute dirua gauzaren bat erosteko, bai. Eta, zer erosiko dute? Ez dakit pentsatzen ari dira, printzipioz ikusi dute liburu batzuk bere gustukoak direnak, baina begiratuko dugu gehiago, azkenian zerak erabaki duten.